Gaurkoz korrika, bigarren eguna du gaur korrikak. Eta ikus dezagun bigarren egun honetan, nondik nora ibili den korrika? Atzo Gordexolan utzi genuen, zikibide egiten ari denara, Gordexolan utzi genuen guk, Bizkaia zeharkatu du korrikak, eta goizeko, zer ordutan, 9 galdera edo, ermua Gipuzkoara iritsi da. Hortxe begira, Elgoibarren Gipuzkoara sartuta, Gipuzkoko hainbat herri igaro ditu, Araban ere sartu da, eta ondoren arratsaldeko 5 ez geroztik, Gasteizen dabil korrika. Eta Gasteizen dabil uneotan korrika, eta guk Gasteizara iritsi aurretik, Bergaran itxaron dugu. Joseba Olagara izan da bertan, begira. Bergaran gaude, Bergaratik pasako da hemendik minutu gutxira korrika, Maitane eta Andoni urduri. Bai, ni oso urduri nago. Bai, bueno, emozio askokin. Zuk baina Maitane eraman guduzu lekukoa, hori izugarri berezia da. Bai, niretako lehenengo aldiz izango da, eta ohore bat izango da Arantzadin izenean, lekukoa hau eramatia hemen ganera, erdigunetikan eta ikastolia bertan dagoela. Unkituko zara? Bai, seguro bai. Seguro. Arantzadi ikastolakoek hartuko duten kilometroa, landu duzu gainera eskolan ez da, aurrekin eta azkeneko aste hauetan. Bai, martxan jarri du ueporriko sekuentzia aktikoa, kantua lantzen ibiliga, koreografisia, azkenian mozino hundisakin bizi dugu hemen korrika, eta Bergarako, ikastolako hizkuntza proiektuan barne bai da ardaz nagusitxetako bat euskera lantzia, hasi que momentu paregabia pasatzeko korrika eta parte hartzeko. Ikaslek nola bizi dute, aurtengo 22. korrika hau? Bueno, gogo hundisakin eta emozinoakin, ez? Ikusten duen moduan, egualdixak ez dago asko laguntzen, baina ala eta ikaslia kriston goguakin, aterkinak hartu eta bertara juteko. Testigu eramantaren ohorea kasik bizitzan behin gertatzen da, Maitane gaur da zure eguna, ez dakil horik egin duzu bezperan? Bai, bosterlietan ez natu naiz korrika zuzenian ikusteko eta nago pizkat urduri. Baina, bueno, nik uste dute disfrutauko dugula topera eta holaxe. Bai, bueno, bikote presta dute, guantxe bertan pasatuko da korrika, gozatzea bakarri faltza da, ez da? Hori da, anima utxi iso batzu bota eta momentu hona pasau. Bueno, gozatu albezain mertze, zuen giro honak gailendu bezala eguraldi txarra, hemengo kaskabarra euri eta guzi, eta biba korrika, Aupa korrika! Venga gazteak, aupa korrika, ez da? Biba korrika eta aupa Bergara! Epa! Eguraldia dela eta korrikakoek planak aldatu behar izan dituzte, eta Gasteizko korrikako ekintzak Armentia ikastola barruan ospatzen ari dira une honetan, ikusten duzuen bezala nire bizkarrean jende andana dago. Arratsaldeon guztioi, kaixo! Aupa! Eta oso gonbidatu berezia gurekin Gorka Ortiz de Urbina, Zeledon. Arratsaldeon! Kaixo! Ondo esan beharko. Bueno, elurre egiten dago, baina Gasteizen horrela da, ez? Oso arraroa da, elurretako egun batean, elurra egiten duen egun batean, Zeledon gure ondoan ikustea. Bai, gaur tokatzen da beste gauza bat, korrika tokatzen da, eta orduan Zeledon ere parte hartzen du, eta horrezegatik nago hemen. Nolako garrantzia du Zeledonentzat korrikak? Bueno, ni Zeledoia 2000 batean hasi nun, eta uste du lehenengo aldiz korrika egin nun 2000 batean. Eta 2 urtero hemen nago korrika egiten, eta disfrutatzen. Konta ikuzu, zenbat berotu duzu korrika honetan parte hartzeko? Ez dut ulertu. Oso giro izugarria dago hemen, zenbat berotu duzu, beroketarik eta egin dituzu korrikarako? Bueno, berotu ez, azkenian kilometro bat bat egiteko, eta joan behar dugu abesten eta ondo pasatzen, ez da marka bat egin behar, ez? Orduan horrezegatik dago, disfrutatzen eta ondo pasatzeko. Elurretan ere bai, korrika egin dezakegulako, ez da? Elurretan, orain dela 2 urte, Trebiñon aldian egon nintzen baita korrikan, eta korrika egin genuenean, Kiriston zaparra da erori zen, eta hange ginen, azik ondo. Eskerrik asko gurekin izatearren, gozatu, biba zuk, biba Zeledon, biba korrika, eta biba Gasteiz. Hori da, mila esker. Entzun dituzue beraz, Gorka Zeledonen hitzak, jende andana, giro andana ikastolan jarraituko dugu guztiok, korrikaren ekitaldiak ospatzen. Korrikak ez du atsedenik hartuko asteburu osoan zerta ikus dezagun nondik nora ibiliko den.
Ikus ezagun bai, ara, gauerdia pasata, Zaldu ondon izango da korrika, Arabatik barrena Nafarroara salto egingo du sakana, Iruña ere bai, eta hortik beruntz doa Maialen. Hortik beruntz doa, eta igandean ikusten duzuen bezala, hementxe Nafarroan segituko du, Herriberan izango da, ikusten duzuen bezala, Nafarroan batetik bestera ibiliko da korrika asteburu osoan zehar. Alaxe ibiliko da Nafarroan batetik bestera, eta astelenean kontatuko dizuegu gehiago eta dena. Eta orain gaurko irudiekin gozatu zazue. Biba gu! Eta biba korrika! Epa! It's a